Egunon, asteartea, ekainak 28. Sexu askapenerako eta transmaribibolioen eguna. Transmaribibolioen eguna. Hortxe zion. Gaurko egunez, duela 25 urte, ezagutuko duzue. 1987ko ekainaren 28an, Ernesto Che Guevararen gorpua aurkitu zuten Boliviako Valle Grande herrian. Beste 6 gerrillariren gorpuekin batera zegoen fosa batean ehortzia. Zientzialari kubatar talde batek exhumatu zuen. 30 urte lehenago hil zuen iraultzaile internazionalista Boliviako armadak CIAren laguntzaz. Gorpuzkinak Kubara eraman eta omenaldi jendetsuak egin ostean, Santa Clara hirian lurperatu zituzten, bere mausoleoan.